Mourir sur le plus bel endroit au monde, le lieu de tous les plaisirs. Vous allez être comme dans un cocon familial, plein d'amour et de bienveillance. Tu me regardes dans des moments où on se croit seul, ou alors dans des moments où on n'a pas envie d'être regardé. Je pensais pas que lesbienne avait bien. Kaixo, egunon, orain, Lelguxe filmaren prentsaurkoa egingo dugu, atal ofizialeko filma. Uharte Gorria, Robin Campilloren film berria, eta horretarako talde garrantzitsua dugu hemen. Eskuinetik ezkerrera aurkeztuko dizuet, mutur batean Marie-Ange Luciani dago, ekoizlea, Robin Campillo zuzendaria, Quim Gutierrez antzezlea eta Nadia Tereszkiewicz antzezlea. Asko zaretenez gero, galdera txanda irekiko dugu. Lehen galdera bat, begira, hemen bat. Hola, estoy aquí. Kaixo, egunon, galdetu nahi nuke protagonistaren rolari buruz, ze ni denbora luzean pentsatu izan dut zerbait pasatuko zitzaiola, ze simbologia asko iruditu zait zegoela, eta ematen zuen neska hau edozein momentutan akatu egingo zutela. Bazegoen jatorrizko gidoian hori zioenik uneren batean? Edo nik asmatu dut dena. Zer nahi duzu, ingelesez erantzutea edo frantsesez? Zuk hitz egin dezakezu frantsesez inolako arazorik gabe. Pardon? Bai, frantsesez inolako arazorik gabe. The film is about hidden violence. Filma indarkeria ezkutuari buruzko filma da. Nolabaiteko paradisuaren erretratua, non batek teloiaren atzean senti dezake indarkeria mota bat, baina ezin du definitu. Noski, haur baten begien bitartez ikusten da, eta bera ez dago ziur ikusten ari den horretaz. Ematen du antzerki lan baten eszenak ikusten ari dela. Hau da, antzerki lan bat balitz bezala paradisuari buruz. Baina interesgarriena hemen guztian da, indarkeria mota bat egon badagoela. Baita Coletten aurka ere. Coletten pertsonaiaren aurka. Eta hori nabaritu egiten da, baina ez gaude erabat ziur. Eta baita intimitatean ere modu gogorragoan ikusten da. Baina ez dakigu zehatz mehatz horrela den. Nire asmoa da suspense bat egotea honen inguruan, baina inoiz ez da modu argian ikusten. Azkenean, konturatzen gara, indarkeria intimoa benetan Madagaskarreko herritarren aurka erabiltzen dela. Eta horrek ez du esan nahi indarkeria ez dagoenik bikote horretan, baina zerbait beti dago gertatzeko zorian eta gertatuko da noski Frantziara iristen badira. Hau da kolonialismoaren ilusio hori, paradisuaren ilusio hori desagertu, desegin egiten bada. Horixe da pentsatzen dudana, eta horrek eramango du pertsonaia Roberten pertsonaia horretara. Eta pertsonaia horrek indarkeria adieraziko du modu argiagoan Frantzian, beraz, bai, badago indarkeria mota bat, baina nebulosa antzeko bat da, lanbro artean dago, eta ez da argi ikusten. Baina gustatzen zait ideia hori, hau da film bat egiteko, edo film bat egitean, gauzak oso modu leunean ikustea, hau da, indarkeria beti atzean egotea, nabaritzeko moduan, baina ez modu argian. Ni base militar batean egon nintzen gaztetan, Madagaskarren, nire historiaren parte bada, eta maitagarrien ipuin bat ematen zuen. Hau da, denak haurrak ginen, baita helduek ere haurrak ematen zuten. Eta ipuin batean bezala bizi ginen, baina ipuinaren atzean armada zegoen. Hau da, militarrak zeuden. Eta horregatik, nik nahi izan nuen hori gaztetan islatu. Asko harritu ninduen Santa Claus, Papa Noel ikustea hegazkinean, eta haren atzean duzu tipo bat, militar bat, bere uniformearekin, opariak ematen zituena. Eta niretzat hori zen kolonialismoaren ilusioaren adierazpena, baina atzean indarkeria duena. Hau da, indarkeria Madagaskarreko biztanleen aurka, baina baita ere nire amaren kontra. Hau da, edozer gertatu zitekeen edozein momentutan, beraz, bai, arrazoi duzu. Hemen galdera bat. Maitagarrien ipuinei buruz hitz egiten duzunean oso gauza zehatza da. Hau da, fantometen pertsonaia pentsatzen, eta ikuspegia benetan oso ederra da, heroi horri ematen diozuna, eta nahi nuke jakin ea animazio teknikarik erabili ote duzun. Beste galdera bat, ezinezkoa da filma ikustea gogoratu gabe hainbat klasiko, Hollywoodeko klasiko, hemendik beti erekotasunera, base militarren gaia ere duena. Inspiratu egin zara film klasikoetan ingurune militarra aditzera emateko? Bai, mila esker konparazioagatik. Hemendik beti erekotasunera film handia izan zen. Ni mutikoa nintzenean Fantometei buruzko ibilbidea. Oso ibilbide luzea izan da. Hau da, filmaketara iristeko, ekoiztetxearekin asko pentsatu genuen. Hasieran Fantometen parte hori egin behar nuen egiazko bizitzan. Beraz, lekuak aritu ginen bilatzen Frantzian, ilustrazio horien antzekoak. Ipuinetako edo komikietako itxura izan zezan. Baina deskribatzen dana liburu hauetan jadanik ez da existitzen. Uste dut ez dela inoiz existitu. Fantasia bada. Beraz, niretzat pertsonaia nagusi hori, Toma, mutikoa, fantasia badu, Frantziaren fantasia badu, ez baitu Frantzia ezagutzen. 4-5 hilabetez egon ginen leku bila, eta konturatu nintzen, nahi nuela maketa batekin egin. Eta gero erabaki nuen, edo aurkitu nuen interneten pertsona bat mota horretako maketak egiten zituena. Eta beraz erabaki nuen nire pertsonaiak mugitu egingo zirela set baten, horrelako set baten barruan. Beraz, lan handia egin behar izan nuen, filmaketa irudikatzeko, eta oso interesgarria izan zen. Nik nahi nuen erabat faltsua izatea. Hau da, beste mota bateko exotismo bat, Madagaskarreko exotismoaren kontrajarpena egiteko. Hau da, beste amets giro bat sortzea filman ze. Filmak badu ametsen logika gainera. Eta Madagaskarren filmatzean ere konturatu nintzen. Nahi nuela helduek, Fantometeko helduek maskarak eramatea. Benetan asko harritu ninduen. Bizpahiru astez pentsatu nuen filmatu aurretik Fantometeren partea eta norbaitek oso bizkor egin zuen, baina behiz, bururatu zitzaidanean oso seguru nengoen nahi nuenaz. Bueno, gero antzezleei galdetu nien noski, lehenengo eszena horretan, bazkari hori egiten dutenean, eta beraiekin hitz egin nuen eta esan nien nahi dut gehiegi antzeztea nahi dut zuek pentsatzea, helduak zaretela, egiazko bizitzan, maskara bat balera emate bezala. Hau da, paralelismo gisa Fantometekin. Nik uste dut, etengabe aurrera bidean egon den lana izan dela eta asko gozatu dut eginez. Bai, txikitan irakurri nuen zerbait izan zen. Beraz, niretzat, izan zen bizitza ematea. Pertsonaia bati, zentzu asko izan zuena niretzat eta baita ere Toma pertsonaiarentzat. Ihes egin nahi nuen horretatik guztietatik nik nere burua irudikatzen nuen superheroi gisa. Eta nolabaiteko erresistentzia bat egiten nion horrela nire eguneroko bizitza militarrari. Beraz, nahiz eta egiazko jantzia izan, Fantometen arropa iruditu zitzaidan, mozor hori iruditu zitzaidan sinestezina. Amak egin zidan txikia nintzenean. Eta duela 15 egun, Susanekin aurkitu nintzen, 50 urtean ikusi gabea ginen, eta ikusi nuenean esan zidan. Mozor hori utzi behar zenidan, ez? Gustatuko litzaidake jartzea, nik ez nion uzten txikitan nirea zelako. <laughs> Bonjour, félicitations pour Egun on, zorionak filmagatik. Gustatuko litzaidake Fantometen aukeraren horretan. Hari gorri bat izan da film osoan ibili dena. Eta nik hitz egin nahi nuke ere komunikabideek egin duten erabilera, domeinu frantses hori mantentzeko Frantzian. Ez dakit horrela den, ez dakit literatura, haur literatura edo komik horrek, komiki horren erabilerak asmo hori zuen ere bai, salatzea, nagusitasun frantziar hori Madagaskarren. Eta bigarren galdera da, zergatik erabaki zenuen azken 20 minutu bakarrik erabiltzea herritarrei protagonismoa emateko. Niretzat oso garrantzitsua zen hori. Nik nahi nuen ankertasuna erakutsi, kolonialismoaren ankertasuna. Eta horregatik nahi nuen ikusleak elkartuta sentitzea familia atsegin batean, nire gurasoak horrela ziren, dena zan polita, dena zen zoragarria, eta azkenean bakarrik, teloitik haratago joatea, horixe nahi nuen egin. Nola esango nuke? Ez nuen nahi, hau da, Godardek Frantziako telebistan esan zuen bezala, berak esan zuen beti 5 minutu daude juduentzat, orduan 5 minutu Hitlerrentzat, baina hau ez da berdintasun auzia denbora kontuan, baizik eta intentsitateak, ankertasunaren intentsitatea nola salatzen den, eta niretzat oso garrantzitsua zen. Batek ikusten ditu pertsona horiek eta esaten du giza atseginak diren, baina zuk badakizu zerbait gaizki doala, berehala ikusten duzu. Eta gero, ezabatu egiten dituzu mahaitik eta hori da iraultza, horrela gertatzen da. Eta filmeko protagonistak azken batean Madagaskarko biztanleak dira pantaila azkenean bete egiten dutenak. Horregatik gustatzen zait desoreka hori amaiera honetan gertatzen den bezala. Hau da, kultur dominazioa ni Marokon bizi izan naiz, Algerian, Madagaskarren bizi izan naiz ere bai. Beraz, azken kolonia guztiak bisitatu ditut nire amari zinema gustatzen zitzaion ikaragarri eta horregatik gustatzen zait niri ere bai. Hau da, Marokon geundenean, zinemara joan nintzen lehen aldian, 6 hilabete nituen, kanpoaldean zegoen zinema bat zen, atari zabalean. Eta han film asko ikusi genituen. Zergatik, gure kultura zelako film frantziar asko ikusi genituen. Eta konektatuta egon ahal izateko Frantziarekin, eromena izan zen egia esan. Horren frantziarrak ginen, eta horregatik genuen lotura hori. Eta gero, bazegoen beste gauza bat. Ze begirada genuen guk herrialdearen elementuen gainean, eta horixe da nik filman erakutsi nahi dudana. Altzariak erosten genituen apartamenturako, kolonialismoak sortu egiten du, nola esan, herrialde bakoitzean, erosten dira herri bakoitzeko gauzak, kasu honetan mahai hori filman agertzen zena, eta normalean gauza horiek egiten ziren, artistek gauza horiek egiten zituzten kolonoentzat edo turistentzat. Nolabait harrapatuta zeuden denboran eta behartuta beti gauza berberak egitera, material berberak erostera, gauza berberak erostera, eta guk herrialdetik leku aldatzean aldatu egiten genituen altzari guztiak, beti ere, une bakoitzaren gustuaren arabera. Eta niretzat xehetasun horiek oso garrantzitsuak dira. Kolonialismoaz pentsatzen dugunean, pentsatu behar dugu ze sarraski egin dira, nolako mendetasuna, nolako nagusitasuna, baina gero xehetasun txiki horiek dana daude. Eta zu haurra zarenean, ez zara konturatzen, maitagarrien ipuin bat bezala da, exotismoa, eta abar. Hi, congratulations. Kaixo, zorionak filmagatik. Eta galdetu nahi nuke, zuk zuzendari bezala nola kudeatzen dituzu antzezleen ikuspegiak film honetan? Nik uste dut ikuspegia asko aldatzen dela filman zehar. Eta zuzendaria zaren aldetik, hori galdetu nahi nizuke. Eta antzezle nola izan da harreman hori sortzea pertsonaiekin? Eskerrik asko. Bueno, niretzat ez da zaila ikuspegian pentsatzea. Ni horrela hasi nintzen, horretarako hasi nintzen zineman lanean. Zein da eguneroko bizitzako perfekzioa eta zein da istorioaren perfekzioa maiuskuletan idatzita? Hau da, nola lortzen duzu hau dena ulertzea batez ere haurra zarenean? Filma nahiko zirriborratua agertzen da, lausoa da, nire oroimenak ere galduz doaz noski. Eta orain, bueno, orduan baino zaharragoa naiz, beraz bi gauza horien nahasketa da. Beraz, nik, ea nola esaten dudan, nik beste ikuspegi batera pasatuz, esate baterako. Nire kasuan, badira pertsonaiak laguntzen didatena gauzak beste maila batera eramaten. Hasi ginen militar gaztearekin, Bernard eta bere neskarekin, bere emaztegaiarekin, eta gero pertsonaia hori ezagutzen duzunean, azkenean berak eramaten zaitu iraultzara. Eta niretzat oso erraza izan zen, hori izan zen hasiera. Eta nahi nuen, hau da, pertsonaiek, pertsonai horiei guztiei jarraitzea eta beren pertzepzioak aldatzen joatea, bere emozioak aldatzen joatea pertsonaiekin batera. Toma gaztea, Fantomet mozorroarekin bikote hau behatzen du. Eta egia esan, bere pertsonaiak desegin egiten da azkenean, eta Bernarden pertsonaiaren parte bihurtzen da, lo gelditzen dena, beraz ikusle izatetik batetik bestera pasatzen zara. Ematen du azkenean ikuslea gauzatu egiten dela ikusle bakoitzean, hainbat antzezpenetan. Bueno, orain zuei tokatzen zaizue. Bueno, guk ez genekien zein izango zen ikuspegia. Hau da, bagenituen momentu batzuk oso ondo ezagutzen genituen pertsonaiak, lehendik asko hitz egin genuelako Gobertekin, baina nik sensazioa daukat ez genekiela nola geldituko zen gauza. Gero zer gertatuko zen kameraren aurrean. Nik oroitzapen batzuk ditut une batzuena, eta hainbat momentu adierazi nahi genituen, eta pertsonaiaren oroimena ere kontuan hartuz. Nik filma ikusi nuenean harritu ninduen gugandik hartu zuen guztia. Eta nola aldatuz zijoan ikuspegia. Eta baita ere filman une oro duzun lekua. Eta ondo egon da horri buruz ezer ez jakitea, ze bestela oso zaila izango zen antzeztea. Jakin izan bagenu berak nahi zuena. Prozedura hau hobea izan da. Harremanak eraikitzeko modua, hori oinarritu zen hiru oparitan. Gobertek eman ziguna opari bat izan zen, antzezlena, egin zen zuen castinga. Nik Ez nituen antzezle guztiak ezagutzen, ez genekien zergatik, baina castingak oso ondo funtzionatu zuen guretzat. Zoragarria izan zen aukera. Nik gidoia oso modu berezian irakurri nuen eta oso ondo funtzionatu zuen. Ez bakarrik antzezpena egiteko orduan, baita ere modu pertsonalean. Oso ondo ulertu genuen elkar eta gogo handiak izan genuen denon aldetik. Bigarren oparia izan zen entsegatzeko aukera. Robertek oso zehatz daki zer nahi duen entseguetan. Nik uste dut gehiegi entsegatu genuela, ze batzuetan akituta bukatzen genuen. Ez, egia esan sekula ez da nahikoa. Baina aukera izan genuen benetan lantzeko eta etengabe bueltatu ginen pertsonaiera. Benetan oso nekagarria izan zen, baina gustatu zitzaidan. Beti ez dugu aukera hori izaten. Eta gero ere zehaztasuna. Ez, hau horrela eta bestea horrela. Nik nahiago dut hori eta ez anbiguitatea. Eta hirugarren oparia informazioa izan zen. Bere esperientzien berri eman zigun, pertsonaiak zer sentitzen zuten, batzutan gauzak kontraesankorrak. Eta hori ez da normala izaten, ze normalean nik pertsonaia askotan azpimarratu egiten da pertsonaiak ze esan nahi duen filmarentzat, beste kasu batzuetan alderantziz da, baina errealitatea horretan oinarritzen da. Eta guretzat benetan opari handia izan da antzezle gisa film hau egitea. Eta, bueno, hau, tipo hau zintzoa da, baina ze gertatzen da, emaztea gorroto du, emate du maite duela, batzutan oso atsegina da, berarekin. Beraz, informazio mordo hori une horretan, berak nahi zuenaren inguruan, pertsonaiaren inguruan, eta gero beste gauza bat, berak ez du zehazki esaten zer nahi duen. Nik informazio guztia ematen dizut eta zuk egin, sartu zure barrura, baina ez dizut zehazki esango zer nahi dudan, ez baitut nahi. Ez dakit zer nahi dudan. Beraz, hori da, Rubenek ematen digun indarra. Zuzendaria da, batetik, baina baita ere askatasuna ematen digu, antzezleek egin dezaten, nahi duten moduan, eta gero ikusi ere kamerak zer, atzitu nahi duen. Hau da, antzezle gisa, benetan nekagarria da, ze asko errebisatzen dituzu eszenak, baina azkenean, plazer handia da. Nik erantsi nahi nuke, askotan, harremanetan ere, ze han, umeak genituen, batzuetan Kim ikusten nuen pilotarekin jolasten, eta orduan, hasi esaten zuenean, haur horiek jadanik, ez dute antzeztuko ze ja ezagutzen gaituzte. Baina uste dut metodorik onena dela horretarako, metodo bat baduzu ere, loturak sortzen dituzu, bizitzan, ze horrela, haurrek ez zuten ikusi ze alde zegoen, hartune baten eta besteren artean. Sí, mi pregunta es para Nire galdera da Kimentzat zehazki. Galdetu nahi nizuke bere pertsonaiaren alderdi bati buruz, hau da Frantziako armada zapaltzailearen parte da, baina nolabaiteko diskriminazioa du bere jatorriagatik eta hori galdetu nahi nizun. Bai, pertsonaiaren alderdi nagusietako bat da, eta lehen bileran jadanik jakinarazi zidaten, filma hasi baino urtebete, urte eta erdi lehenago, eta hori gustatu zitzaidan. Hau da, itxuraz, nik erakutsi behar nuen, kulturi zirkunstantzien arabera, matxoaren egin behar nuen, segurtasuna erakutsi behar nuen, maskulinitate bat erakutsi behar nuen indarrean, oinarrituta, idealizazio hori, ez, ostikoka defendatu dezakegula, gizonak, ostikoka defendatu dezakela bere burua. Eta beraz, hau da, divertitzeko gogoa ere bai, hori zen, maitagarria zen seme-alabekin, baina aldi berean, nahasketa bat zen, ezaugarri mordoa zituen pertsonaiak eta ni, gogo handiak eman zidaten proiektuan egoteko azkenean, baina hori, lehen bileran, jadanik, Gobinek esan zidan castingak egin aurretik. Eta ate bat ireki zidan, aukera ugarietarako eta izugarri gozatu nuen. Nik egia esan horrelako rolak aurkitu nahi nituzke, beharbada errepikatu egingo du nire burua, baina nik hori nahi dut. Hau da, ez esatea zehatz mehatz zertan ari den gizon hau, eta hori ere bat dator filmaren irakurketarekin. Hau da, fantasia asko du, hau da, umearen ikuspegia, umeak mutikoak nola ikusten duen aita, zein indarkeria dagoen bien artean, baina gainera elkarrenganako desira hori dute, hau da, indarkeria hori txertatuta dagoena, eta ematen du beti zerbait gertatuko dela, baina desira ere badago eta maitasun adierazpenak eta rol aldaketak batzuetan mutikoa da, eta gustatu zitzaidan ideia hori, hau da eraztunaren ekintza hori berak diseinatzen duen eraztun hori, egia esan aita da, baina bera da diseinatzen ari da, eta bera nahi du egoera horren protagonista izan semearen bitartez, eta hor nolabaiteko konpromiso bat sortzen da amaren eta semearen artean ezkontzeko, eta bera ikusle bihurtzen da. Zoragarria iruditu zitzaidan, eta gainera gogoratzen naiz, oso hurbil geundela sekuentzia horretan, ni Nadiren bizkarrean nengoen, Charlie eraztuna ematen zion eta ni bigarren planoan nengoen, gogoratzen naiz sentsazio horretaz. Hau da, ikusle sentitzen zinela, ezkontza horretan, eta gainera ume bihurtzen zarela. Gizon hau batzuetan aita da, beste batzuetan semea da, eta gainera liluragarria. Orduak egon gintezke ze neri film honek zerbait eman behar badit izan da, Gobenen talentua ezagutzea, ikustea nola aplikatzen den hainbat xehetasun eta informaziora, askotan asmatu egin behar duzuna antzezle gisa, eta hemen Kimek egunero eskaintzen zigun. Egun on, buenos días. Continuando contigo. Egun on, zurekin jarraituz, Kim, hemen kameren ondoan galdetu nahi dizut, ea pasadizo divertigarri bat kontatu diguzun filmaketarekin, zer moduz frantsesarekin, hizkuntzarekin, eta nola zaude une horretan izan dituzun arrakasta guztien ondoren, nola sentitzen zara gaur egun? Anécdotas del rodaje, esto siempre se me da especialmente mal. Filmaketaren pasadizoak, bueno, egia esan nahiko txarra naiz horretan. Gobenek komentatu du bazkari horren sekuentzia nik oso gaizki pasa nun. Ze hori izan zen filmatu genuen lehen gauza, lehen astean izan zen, eta nik beti nire antzezpenetan beti saiatzen naiz egia bilatzen. Eta bazegoen zerbait bere jarraibidetan, ez ziguna uzten atzera egiten, fantasia hori lantzen ari ginen, jakin gabe fantasia batean geundela. Beraz, ikuspegi hori, hau da nolabaiteko gainantzezpen hori pertsonaiengan, sekuentzia horrela dago eginda, planteatuta, esaldia, gidoi replikak horrela planteatzen zuten, eta bazegoen barne gatazka bat non ni saiatzen nintzen egitura horren barruan egia bilatzen. Eta aitortu behar dut gaizki pasatu nuela, deseroso sentitu nintzen, gainera pertsonaia honek erakusten zuen, bueno, soltura jakin bat, eta baita ere hizkuntzarekin, eta ni, bueno, oraindik ere frantsesarekin ez da pentsatu ere, beraz ariketa zoragarria izan da ikasteko orduan, baina oso konplexua. Eta sekuentzia hauetan, batez ere inprobisatu egin behar nuen, baina ez testuan, baina bai egoeretan. Hau da talde sekuentzia batean non zu anfitrioia zaren eta gainera karisma izan behar duzu, oso zaila da zure hizkuntzan ez denean. Beraz, coach zoragarri bat izan nuen, eta horrela eskura izan nuen material gramatiko guztia egia lortzeko horrelako sekuentzia batean, bazkariaren sekuentzian, eta pasadizoetan oso ona ez naizenez, beste zerbait esango dut. Nadiak esan duen bezala, eta zerikusia du haurrekin egiten genituen jolas horietan. Nik film batzuk egin ditut haurrekin, baina honetan, bueno, hiru seme-alaben aita nintzen. Eta, bueno, lotura horiek ezartzen saiatu nintzen, eta denbora asko eman nuen haurrekin jolasten, ez bakarrik haurrak dinamika batean sartzeko, gero filmatzen hasteko orduan dena errazagoa izan zedin, baina ere niretzat, beraz sortutako lotura egiazkoa zen, eta hori asko nabaritzen da. Zu haurrarekin, mutikoarekin zaudenean, borrokan eta abar, frantsesez la promiscuité, ez da gure promiskuitatea, eta zerikusia du, ukitzearekin. Eta hori gauza oso latinoa da. Beraz, oso zaila da generalizazioak egitea, baina hori argi nuen, hau da, ez zegoen inolako oskurtasunik ukitzeko orduan. Beraz, beren konfiantza irabazi nuen pixkanaka, pixkanaka lasai egon zitezen. Eta beraz, belar ondoko bat eman badiozu, ez zuten gaizki hartuko. Eta hori izango litzateke pasadizoa. Eta ni oso pozik nago, egia esan,. Ni gehien ba nire komediengatik ezagutzen naute eta Donostian egotea horrelako film bat aurkezten. Pentsatzen dut aipatu duzuna Netflixen ikusten ari dena hori ere ez da komikoa. Beraz, oso zorioneko sentitzen naiz. Mais nous, on le connaît. I can add something. Ah, yeah. Baina gu My actors and the character when you were talking about, when you are talking about the character of Robert and the fact that he's Baina Roberten pertsonaia hitz egiten duzunean eta espainiarra dela jakinda, nire aita jatorrian espainiarra zen, baina ez erabat. Beraz, Frantziara itzuli nintzenean, konturatu ginen. Konturatu ginen diskriminazio handia sufritzen genuela, frantziarra izen bat genuelako, 70eko hamarkadan, eta hori horrela zen. Eta egia esan, lotsa eman beharko ligukeen, printzipioz. Hori da errealitatea, garaiko errealitatea. Baina niretzat, oraindik ere aurrera bidean dagoen lan bat da, lehen esan dudan bezala. Eta antzezle askorekin topo egin dut, frantziarrak, eta aurkitu nuen nahi nuen pertsona, baina interneten bila nenbilela bera aurkitu nuen. Nik nahi nuen espainiar antzezle bat, eta berarek nahi nuen atzerritarrekin lan egin, eta uste dut filmaketan hobe dela izatea kultura desberdineko pertsona bat, edo pertsonak. Beraz, nik nahi baino espainiarragoa izan zen hasiera batean, eta ondorioz gauza asko aldatu ziren. Niretzat, film bat egitea ez da bakarrik gidoi bat sortzea, askoz ere gehiago da, harago doa. Eta nire adimenean zerbait sortu zen, bera aita bezala, gizon bezala, botere bat du filman, emaztearen gain esate baterako. Baina emazteak esaten dionean, baina nirekin ezkondu aurretik espainiarra zinen. Orduan emazteak du boterea. Hau da, nolabaiteko umilazioa da, apaldu egiten du senarra. Beraz, film honetan, mundu guztia, denak dira haurrak, beste pertsona horien guztien aurrean boterea dutenak. Hau da, baita ere Madagaskarko biztanleak, beraz, horregatik iraultzaren abesti hori, horregatik izan zen hain ezaguna Madagaskarren agur esaten zutenean. Agur haurtzaroari. Hain zuzen ere, horixe baita oinarria eta horri buruzkoa da. Norbaitek nahi badu mugimendu politiko bat egin, haurra izateari utzi behar dio. Eta bi pertsona hauek nire filma aldatu zuten eta hobea egin zuten. Eta poz-pozik nago Kim ezagutu dudalako. Niretzat 70eko hamarkadako Italiako antzezle bat ematen du. Eta oso ondo legoke adibidez Pasoliniren film batean, esate baterako. Eta egia da, baduela barne bizitza oso indartsua, baina gero oso basati eta anker izan daiteke. Eta niretzat hori zoragarria da, hori Frantzian ez nuen aurkitu. Eta niretzat atsegin handia izan zen Kimekin lan egitea. Eta beste alde batetik Nadia gazteagoa da, nire ama baina gazteagoa, baina modernitate kutsu hori badu. Nik ez nuen nahi amak emakume zaharkitu baten itxura izatea. Nik nahi nuen gazte izatea eta modernitatearen aukera islatzea. Eta ez nuen familia horretan harrapatuta sentitzen da ere, senarraren espetxean, baina haurren espetxean ere bai. Eta berak bizia ematen dio bere pertsonaiari sentipen hori sortzeko. Horregatik garrantzitsua deritzot. Ze antzezle egokiak aurkitzen dituzunean eta zuk idatzitako gidoia hobetzen dutenean eta ulertarazten dizutenean zer bilatzen duzun zure lanean, hori benetan oso garrantzitsua da, beraz mila esker bioi horregatik. Por cerrada la rueda de prensa de presentación de la Isla Roja. Bueno, Sé que han quedado preguntas por badakit galderak gelditu direla, baina hementxe utzi behar dugu prentsaurrekoa. Konpromiso handia dituzte beren filma aurkeztu behar dutelako, beraz mila esker hemen prentsaurrean egoteagatik, zorionak filmagatik, eta egun bikaina pasa dezazuela gaur zinemaldian, eskerrik asko eta zuei ere bai.